Maiatzaren 28ko hauteskunden ondorena eta uztailaren 23ko bigarren hauteskunden prisman, bihar osatuko dira udal eta foru gobernuak, badirudi, geroa bai eskuratuko duela berriz ere, Nafarroako parlamentuko presidentetza, aldiz txibitek utziko ote du aldaketak aurrera egin dezan Nafarroan, Gipuzkoan, Eusko Alderdi Jeltzalea PSE-rekin gobernatzeko prest da honezkero, eta Araban Alderdi Popularrarekin akordioa beteko ote du Eusko Alderdi Jeltzaleak, Labastidako udala besteak beste emanaz, ikusteke egun handia izango da edabidentzat, guk astelenan ekarriko dizuegu guzti hori, izan ere, bakizue, gaur ostirala dela eta aste honetan, bai, aste arte eta 13 halaxe etorri da aktualitatea.